Datorren ostiralean 2013ko aurrekontuei buruzko udalbatzarra egingo dugu. Lehengo urtean bezala aurten ere osotasunari ezetza aurkeztuko dugu. Zergaitik, aurrekontuen proiektua azken urteetan egindekoaren jarraipena hutsa delako. Orain arteko hiri eredu bera jarraitzen duelako. Bilbo erakustoki tankera edukiaren gainetik, erdigunea auzoekiko lehentasun eta sekurokrazia oinarri. Hauek dira gure hiriaren zutabeak aurrekontu hauen arabera. Jasaten dugun krisi larria inork ez du zalantzan jartzen, eta higiezin burbuia izan dela bere iturburua edo gutxienez nagusietako bat ere ez. Hala ere, gobernu taldearen kontuek eraikuntza edota ladriazoaren alde batetik eta turismoaren alde beste aldetik postura egiten jarraitzen dute. Hor daude, kirol eta kultur ekitaldi handiak, Deustu Ibarra, Zorrotzaurre, Garellano, San Mames Barria, Abando Ibarra, Alondegia, Bilbao Zazpireun eta bar. Honela, udal agendatik at gelditzen dira hiritarron ehuntze eta eraikuntza soziala. Ez dituzte bermatzen hemen bizi garen guztion gutxienezko eskubideak, etxe bizitza eta laguntza sozialak esate baterako, eta ez dira aintzat hartzen auzoen benetako beharrak, zeinetan hiritarron gehiengoa bizi garen. Behin eta berriro, entzuten diegu hiri eredu honek motore ekonomikoa izango dela, eta onurak edota kimu berdeak baino ez dizkiola ekarriko gure ekonomia zaurituari. Baina datuak buru gogorrak dira. Orain dela hilabete bat, urriaren amaieran, ia 31.000 langabe zeuden Bilbon, 3.500 gehiago urte hasieran baino, eta 11.500 gehiago orain dela 4 urte baino. Estatuko lanbidearen zerbitzu publikoaren datuak dira, gehi etengabe azten diren bazterketa sozialak. Noren alde izango dira kontu hauek? Zalantza barik, hiria ezinen sustapenerako enpresak eta enpresa eraikitzaile handien alde. Orain dela hilabete bi, hain zuzen ere, irailaren udal batzarrean, zama fiskaletik aske utzi zituztenak, bilbotar guztien gainean zama hori ipiniz. Horretarako bai, prest dago udala zorpetzeko, Deustu Ibarra Zorrotzaurren esate baterako, non enpresa horiek izugarrizko etekinak lortuko dituzten alfombra gorria ipinita. Bildurentzat, pertsonengan eta bere oinarrizko eskubideetan eta egunoroko bizitzarekin zerikusirik duten elementuetan inbertsioa egitea da gure ustez motor ekonomikoaren aldeko ekarpenik onena. EAJak bultzatzen duen turista eta kongresistantzako Bilboren aurrean, bertan bizi garen pertsonentzako hiria eraikitzeko apustu argia egiten du Bilduk. Beharrezkoa iruditzen zaigu azpiegiturak inbertsiotzat eta aldiz pertsonei zuzenduriko kontuzaiak gastutzat hartzeari ustea. Hezkuntzan, euskaran, kulturan, kirolean, enpleguaren kalitatean, pertsona guztientzako aukera eta trataeran, gazterian, berdintasunean, parte hartzean, inbertitzeak, positiboki eragiten du hirian, pertsonok inbertzioon partaide sentiaraziz. Bestalde, hiritarron parte hartzen nuluarekin iginiko aurrekontu batekin topatzen gara berriro. Azken 30 urteetan ez da ia ezer aurreratu aurrekontuak hiritarrei irekitako zerbaitetan bihurtzeko. Ez dezagun hitz egin kudeaketari buruz. Udalak bultzatzen duen ekonomia eredu desarrollista honek auzo periferikoak ahaztu eta
erdigunea lehenesten duenak eta udal kudeaketan hiritarrek dugun parte hartze ezak urrengo ezaugarriak dituen aurrekontuetara garamatza. Aurrekontu sozial ez nahikoak edo antisozialak, bazterketa edo esklusioaren aurkako borrokan inbertitzea lehenetsi gabe, eta hiritargoan positiboki eragin dezaketen inbertsio guztietan lehentasunik inondik inora jarri gabe. Enplegua sortzeko politika gabekoak, izugarrizko langabeziari talka ipini barik, eta are txarrago, enplego publikoa suntzitzen duen politika aurrera eramatea eta zerbitzuaren kalitatean sortzen denaren arriskuari aurre egin barik. Auzoen ahanztura, Bilboko erdiguneko gastu puztuan jarraituz, Euskal Herria eta mundu ezberdin baten baitan Bilbo ezberdin baten irrikar eta konbentzimenduan, hau da, Bilboko aurrekontu orokorren gainean dugun ikuspuntua eta bere gaitzespenaren argumentazio nagusia. Beste alde batetik, 55 emendakin partxal aurkeztu ditugu, 31 milioi euroko zenbatekoa izanik. Krisialdietan batez ere, estrategiko eta oinarrizkoak diren lau aspektuk merezi izan dute gure aditasuna aurrekontuei begira. Gizarte ekintza, auzoak, berdintasuna eta etxebizitzak. Halaber, indartu egiten dugu, argi eta garbi ere, hiritarron parte hartzea, euskara, hezkuntza, mugikortasuna, irisgarritasuna, kirola, lankidetza eta migrazioa. Gizarte ekintza, krisialdi latz honetan hiritarren beharrak hasten direnean, partida hau berriro ere jaitsi egiten da, 1,27%, hain zuzen ere. Honako partidak, oinarrizko gizarte ekintza, urgentziazko bizitokia, gizarteratze programak, txikientzat, familientzat eta ezinduentzat gure iritzit handitu behar ditugu. Hori dela eta 6,7 milioi euro eskatzen ditugu hauetarako, eta baita ere beste 2,5 milioi euro menpekotasuna duten pertsonen zaintzaileentzat. Nondik gutxitu? Hiritarron segurtasunetik, guk inbertsiorik onena gizarte ekintzan inbertitzea dela uste dugulako. Auzoak, behin eta berriro esaten dugu, auzoak, batez ere periferikoak, gure lehentasuna dira. Zergatik, gabezi gehien dutenak direlako. Irisgarritasuna hobetuko duten azpiegiturak edo zein ekitaldi egiteko auzokideek eskatzen dituzten ekipamenduak, kulturalak, kirolekoak, aisialdikoak, hau da, auzoetan ongizatea hobetzea nahi dugu, ekimen urbanistikoez gain. 8 milioi euro gehiago eskatzen dugu eurentzat, zurbizarentzat eta berriztatze programentzat, Buia, Uribarri, Otxarkoaga, auzoentzat. Berdintasuna, 1,23%a murrizten da, aurrekontu proiektu osoaren 0,27%a izanik. 5,6 milioi euro eskatzen dugu, hiri debekatuaren maparen puntu beltzak zuzentzeko planak burutzeko. Indarkeria sexistaren gaineko sentsibilizazio programak, emakumentzat empoderamendua eta enplegu planak eta emakumezkoen kirol taldeak sustatzeko. Etxe bizitza. Ezetz 5 milioi kentzeari udal etxe bizitzetatik, Deustuko kanal zabaltzeko orain, baietz udal etxe bizitzetako parkea handitzeari. Hiritarron parte hartzea, zertarako 2014ko rekontuak prozedura parte hartzaile baten ondorioa izan daitezen indartzeko. Horrelako prozedurak ez dira sortzen
ezerezetik, baizik eta lanetik eta horretara zuzendutako dirutik. Eta ekitaldi batzuetarako sarrerak erosteko erabiltzen diren 100.000 euro, batez ere zinegotzientzat, ez guretzat bildukoentzat, uko egin genuen eta auzoetako elkarteei laguntzeko erabil daitezela. Euskara, 71-ko gehikuntza eskatzen dugu. Horrela esan da, astakeria ematen du. Baina eurotara itzultzen badugu, 1.000.000 euro gutxi gora bera baino ez da, 445.000.000 euroko aurrekontua izanik. Hau da, pizkatxo bat bakarrik eskatzen dugu gure herriarentzat, Euskal Herriarentzat hain garrantzitsua den gai honetarako. Gure hizkuntza etengabe berreskuratzen joateko. Bilboko merkataritzan euskararen erabilera sustatzeko, euskara ikasteko klaseak nagusientzat, Otxarkoagan, RGI hartzaileentzat, orain dela urte bat eta bi kendu zituztenak, bertoko komunikabide euskaldunei laguntzak, horiek izan litezke beste batzuen artean obaridunak. Hezkuntza, aurre eskolak Errekalden, 7 kaleetan eta Arabeian, kontutan hartu behar dugu gure hiriak administrazio publikoetatik soilik berbatzen duela 0 eta 2 urtekoen arteko ustezko eskaintzaren 6,86%. Jantokirako ere laguntzak beharrezkoak dira eta horra joango litzake partida bat. Beste alde batetik, aurreko kurtsoan desagertu zen ikasten ikasiz programa, berreskuratu behar dugu bere heziketa balio garrantzitsu gaitik. Mugikortasuna, irisgarritasuna, bidegorrien sare handiagoa nahi dugu gure irirako, euskal hirien arteko bidegorri gutxien duenaren errekorra izanik Bilbo. Arangoiti, Altamira eta Artatzu Goikoa auzoetako irisgarritasuna hobetu behar da oztopo arkitektonikoak gainditzeko. Artxandako funikularra ibilbidearen erdian geltoki bat egoki izango litzake bertoko auzokideentzat. Bestalde ere, udal igogailuetako ordutegia luzatu behar da. Norabide horretan, ahalbidetzen dituzten partida batzuk proposatzen ditugu. Kirola, emakumezkoen eta eskola kirola bultzatzea eskatzen dugu, elitezko kirolei ematen zaien diru laguntza erabiliz, esate baterako Efren Bazkez eta Bilbao Bazketenak. Lankidetza, aurreko aurrekontuetan zegoen portzentajea mantentzea eskatzen dugu. Eta azkenik, partida batzuk eskatzen ditugu euskal selekzioentzat eta beste bat udalbiltzarentzat, kasu honetan FEMPI dagokiona erabiliz.